munduan zehar hedatuko den gaixotasun infekzioso kutsakor bati aurre egiteko. Pandemiatik ez erronik atera badugu da, badakigula edozein momentutan mikroorganismo nimino batek hankaz gora jarri dezakeela gure mundua. Hori ikasi dugu, eta batzuek eskuak garbitzen ere bai. Komunitate zientifikoa ados dago. Urrengo pandemia etorriko da, seguru. Zerk eragina eta noiz gertatuko den jakitea da kontua. Eta albada aurre hartzea noski. Osasunaren munduko erakundeak pandemia bat eragin dezaketen 9 patogenoko zerrenda bat dauka. Birusak dira denak. Ebola, MERS, Krimea Kongoko sukar hemorragikoa, gaitz horiek gertutik zaintzen ditu. Eta berriki, onjo patogenoak eta bakterio erresistenteak sartu ditu zerrendan. Diagnostiko, tratamendu edo txerto egokirik ez duten gaitzak dira. Momentu jakin batean, adibidez, mutazio bat tarteko, kontrolik gabe zabaltzen hasi daitezkenak. Zerrenda irekia da noski, eta horregatik, isa gaixotasuna deitu dioten bat sartu dute. Zer den? Adituek ere ez dakite. Baina edozein momentutan, mikroorganismo ezezagun bat gizakion artean edatu daiteke. Etzen, lehenengo aldia izango. Halaxe hasi zen, COVID-19 ere. Joseba Bikandi Euskal Herriko Unibertsitateko mikrobiologia irakaslea da, eta farmazia fakultateko dekanordea. Arratsaldeon. COVID-19ari buruzko zalantza asko argitu zizkigun pandemia garaian. Nola kutsatzen zen, txertoak eraginkorrak ote ziren, neurri epidemiologikoak zein ziren. Gaur irakasleari galdetuko diogu berriro ere, baina oraingo honetan hipotesiaren alorrean ibiliko gara. Kaixo, Joseba. Kaixo. Entzun duzu zein den gaurko programaren leloa, ez da urrengo pandemia bidean da. Ados zaude? Bueno, historiak demostratu duena da, gertatu direla, nosbenka, erregularki ez, baina, bueno, ba, espero daitekena da, besteren bat ere agertzea, bai. Egin dezakezu, eragingo duen mikroorganismoaren erretratu robot edo moduko bat? Susmagarriren bat baduzu. Bai, nik uste dut orain arte gertatuko denean oinarrituta, ba, asmatu daitekela neko errez, hor bai asmatzaile bihurtu gaitezke. Mm. Arnaz bidetako mikroorganismo bat izan behar da, eta aukera gehien daukana da virus bat izatea. Zergaitik arnaz bidetakoa, ba, funtzean transmisioa neko erreza da, ez duzu behar pertsona batek besteari ba, ukitzea, distantzia, gauden distantzian, elkarrez bagara ukitzen, gure azalean egon daitezke mikroorganismoak ez ditugu transmitituko. Mm-hmm. Orduan, kontrola ere asko zer errezagoa da. Azkeneko pandemian ikasi genuenez, pandemia bat gertatzeko esan duzunez, behar dugu susmagarri bat, hiltzaile bihurtzea, ez da? Baina beste faktore batzuk ere bat egin behar dute, ez da? Zer faktorek? Habe, nik uste dut pandemiak, eta nahi bat dugu izan katastrofista, badagoela faktore bat oso garrantzitsua, eta da gu bakero eta jente gehiago, pertsona gehiago gaude munduan, espezie bakarra, denak berdinak, bata bestearekiko gero eta gertuago, era batera edo bestera, ba, oso erreza izango litzateke, bueno, ba, denak infektatzea. Edatzea. Ba, ez denak gertatzen ez dakit naturan, ez? Animalia bat dago ba, baiara batetan, eta ez da joaten beste baiarara. Mm-hmm. Guk horretan ez daukagu arazorik. Guk gaur hemen Gasteizen gaude, eta bihar, ez dakit, Tokion egon gaitezke. Bai, bai, inolako arazorik gabe. Mm-hmm. Pelikuletan izaten dira, ba, identifikazio sai horietakoak, ez da? Susmagarriak jartzen dituzte, bai. Hor hilaran, zoonosiak hor egongo lirateke, ez da? Bueno, kasu hontan, COVID-aren kasuan hori gertatu da, gripearen kasuetan gauza berdina. Denak, gure katarroak eta sortzen dituzenak, ia denak izan dira jatorriz beste espezieren batetak. Thank you.
udazkenak paisaiaren kolorea aldatzeaz gain, hegazti migratzailez betetzen ditu inguruak. Batez ere ezeguneak, izan ere loleku paregabeak dira milaka kilometro egin behar dituzten hegazti hauentzat. Eta hauekin batera kezka bat berritzen da, izan ere animalia hauek kalte handiak eragiten dituen virus bat ekar dezakete. Hegazti gripea. Neikerren, nekazaritza ikerketa eta garapenerako euskal erakundean, arreta berezia jartzen dute hegazti basatiak biltzen diren lekuetan, eta batez ere hegazti ustiategitan. Ona, lagin susmagarriak iristen dira, hau da, hildako hegaztienak edo gaixo daudenenak, eta analizatu egiten dituzte griperik duten argitzeko. Alde batetik zaintza, aktiboa burutzen da etxeko hegaztietan, aukeratutako esplotazio ezberdinetan, ezaugarri ezberdinengatikan, laginketa hori urtero burutzen da, baina bestalde zaintza pasiboa ere burutzen da hegazti hauetan, sintomatologiaren bat ikusten baldin bada bateragarri izan daitekeena gripearekin edo laginketa ere egiten da, eta hegazti basatietan ere zaintza pasiboa burutzen da, hilda topatutako hegaztiak, traumatismoak edo bestelako zantzuak ez dituztenak, griparekin behar bada, zer ikusi izan dezaketenetan, kasuetan ere laginketa burutzen dugu. Virusaren gordailua urregazti basatiak dira, baina horien artean, orain arte ikusi ez ziren espezieetan ere zabaltzen ari da. 2022an epidemiak goia jo zuen, eta ordu arte inmuneak ziruditen hegaztiak ere erruz hil egin ziren. Esaterako, Perun 14.000 pelikano hilak jaso zituzten. Frantzian 22 milioi ahate sakrifikatu zituzten, gaitza asko hedatu zelako. Julen Perezek euskal arrazako ahate beltzak azten ditu Loizunen. Duela bi urte hazienda osoa galdu zuen, auzoan zabaldu zen hegazti gripearen ondorioz. 2021 eta 2022 urteak biziki gogorrak izan ziren hegazti griparekin, zenta hegomendebaldeko departamentu guzti horiek hunkituak izan ziren. Eta ordean lege berezi bat bazen zointan egana zen, txekuan etxalde batek griparen aztarnak erakusten baditu, bere inguruan diren 3 kilometroetan kabala guztiak beharko dira hil, eta guretako hola gertatu zen. 1000 ahate hil zituzten egun batean. Egoera errepika etzedin, Frantzian iaz aztegiko hegaztiak txertatu zituzten, eta hegazti gripea kontrolpean edukitzea lortu zuten. Orotarat, 50 milioi ahate txertatu izan dira, eta ororen buru, jaz gripa biziki ahulegon da ez, eta biziki azkartu. Joan den urrian, martxan jarri dute txertoaren bigarren kanpaina. Dagoeneko 10 kasu daude Frantziako estatuan, eta gehiago zabal ez dadin, txertaketarekin 62 milioi animalia babestu nahi dira. Txertoa derrigorrezkoa da kontsumorako 250 arte baino gehiago dituzten etxaldeetan. Gainera, ikusi hegazti gripea bizkor hedatzen ari dela Europako beste herrialdeetan, gobernuak igo egin du arrisku maila moderatura. Horrek esan nahi du, ezin direla animaliak aire librean eduki, sare batez erabat babestu ezean. Julen Perezen ustez, soluzio hau egokia da hazkuntza intentsiboan azten diren ahateentzat, baina ez berarentzat. Bere ahateek ez zuten gaitza garatu. Adituek onartzen dute posible dela immunitatea izatea, baina azpimarratzen dute kutsatuta dagoen hegazti batek beste hegazti batzuk kutsa ditzakeela, naiz eta berak ez garatu gaixotasuna. Eta ez bakarrik hegaztiak, azken urteetan ugaztun askotan aurkitu dira hegazti gripearen kasuak. Azkenen urte hauetan
ugaztun ugariri era larrian eragin die. Hilkortasun tasa handiak eman dira, esate baterako Hego Ameriketako kostaldean itsasoko lehoi, itsasoko elefanten heriotza ugari antzeman dira. Europan bisoien etxaldetan, katuetan ere bai, eta bueno, hainbat kasu eman dira, eta azkenengo saltoa eman duena virus honek Estatu Batuetako esne behi aziendetan izan da, ez? Eta gizakiok ez gara honetaz libratu. 1987an ezagutu zen hegazti gripearen lehen kasua pertsonetan. Hong Kongen, 6 urtean, 1500 kasuren berri izan zen, eta asko hil egin ziren. Iaztik ona 900 pertsona kutsatu dira hegazti gripeaz, eta erdiak hil. Ikertzaileek arretaz jarraitzen diote virusaren evoluzioari, izan ere mutatzeko gaitasun handia du, eta ez dakite horrek zer ondorio izango dituen. Virus honek gaitasun handia daka mutatzeko. Virus honen genoma 8 segmentutan zatituta dago eta beste virus batekin segmentu horietako batzuk trukatzeko ahalmena du. Eta sortzen den virusaren aldaera berri horrek ezaugarri berriak izango ditu eta ez dakigu zer izan daitekeen. Orain arte pertsonetan ezagutu diren kasuak zoonosiak izan dira. Hau da, animalitik gizakira pasatutakoak, baina virusaren ezaugarriak ezagututa, ez da baztertzen pertsonen artean ere zabalduko denik. Aditu askok, hori esaten dute urrungo pandemia, virus mota honek, gaztearen, gripearen virus honek eragin dezakela. Larritu baino egin behar duguna da, adi egon, alerta egon, eta zaintza programa horiek burutu, eta ikertzen jarraitu, jakiteko virus honen nondik norakoak. Egoera kezkagarria da. Hegazti gripeak inoiz baino espezie gehiago kutsatu baititu eta oso bortitz gainera. Baina txertoak hemen dira, eta ikertzaileek uste dute prest gaudela egoera larri bati aurre egiteko. Ezagutzen ditugu eta komeni zaigu ezagutzea nola egiten duten virusek salto animalietatik edo animalia batzuetatik besteetara eta gero gizakietara. Interesgarria da datorren pandemia hori ekiditeko, saihesteko. Ekiditeko ez dakit, baina bueno, egia da animalien artean errazagoa da hori virus batek salto egitea animalia bat eta beste bat antzekotasun handiagoa daukalako. Gainera, evolutiboki hurbilago badaude, aukera asko zere hobeagoa dira. Printzipioz, intsektu bati eragiten dion virus batek guri eragitea, uste dut oso, ez nuke espero. Bale? Gaur egun ugaztunetatik gizakira, beste ugaztunen batitatik gizakira, edo egaztitatik gizakira, horiek ezagutzen ditugu. Behin eta berriz gertatzen ari diren gauzak direlako, bai batzutan erdian gizakira heldu baino lehen beste espezieren bat, beste ugaztunen bat edo infektatzen da. Topo egiten dute, han ugaltzen dira, evoluzionatu egiten dute apur bat, eta gero beste salto bat gizakiren batetara eta beste evoluzio bat azten dute. Azkeneko pandemia izan ere zoonosi batek eragin zuen, Saguzarretatik etorri zen ez da, hortik etorriko da hurrengoa ere? Aukerak daude, Saguzarrak ugaztunak dira, gu ugaztunak gara, Saguzarrak dira batzuk esaten dute ugaztun guztietatik bost, ugaztunetatik bat Saguzarrak direla. Eta Saguzarra dokate baita ezaugarri oso berezitsua beraien bizitzari dagokionez. Talde haundietan batzutan bizi dira, asko batera, transmisioa beraien artean mikroanismoena eta nahiko erreza edo pentsa daiteke dela, ez dituzte hiltzen, baina mikroanismo horiek beraiekin kontaktuan bagaude, beste animali bat zuetara eta azkenean gizakietara heltzea posible da. Beraz, Saguzarrak
hor daude. Hor daude, badauzkate gauzak, eta badakigu horietatik koronavirus gehiago heltzea ez dela bat ere arraroa izango. Jarrai dezagun pelikuletako identifikazio saioen joko horrekin, ez da? Esan dugu Zoonosiak nahiko susmagarriak direla, ez da? Baina zein gehiago jarriko genuke? Nik uste dut gure gizakiaren, norberaren bakterioak, bale? Gai dira eta demostratu gindigute ezaugarri bereziak bere ganatzeko eta gurekin orekan bizi diren bakterio izatetik bakterio kaltegarri patogenoak izatera pasatu daitezke. Mutazio bat tarteko. Mutazioak, geneak bere ganatu beste bakterio espezie batetatik edo virus batek transmititutako toksinak ere badaude, orduan ezaugarri berezi bat hartzen du, eta ezaugarri hori gure mikroanismo arrun batean ager daiteke. Adibidez? Escherichia coli denok daukagu, baina badaude Escherichia coli mikroanismoaren anduiren batzuk edo mota batzuk, jende bereziak dauzkate, eta zabaldu egiten dira, eta arazo publikoa dira, beherakoak eta infekzioa asko ere larriagoak ere eragiteko, eta heriotza eragiteko gaitasuna daukatelako. Hortaz, gertuko mikroorganismo ezagun batek pandemia bat eragiteko gaitasuna berez garatzea aukera bat da. Baina errealitatean gu gara, gizakiak hori posible egiten ari garenak, antibiotikoen erabilera okerrak hainbat bakteriok erresistentziak garatzea ekarri baitu. Pandemia isila deitu diote, izan ere, pandemia baten ezaugarri guztiak ditu. Zabaltzen ari da, mantxo hori bai, baina pandemiak bizkorrak edo geldoak izan daitezke. Toki askotan ari da gertatzen aldi berean, eta azkenik, antibiotikoak modu kontrolatuagoan erabiltzeko neurriak hartzen ari badira ere, momentuz, ez dago erresistentzien kontrako tresna eraginkorrik. Eta, momentu batean, ahulezia dagoenean, tratamendurik ez badaukagu eta hori da batez ere arazoa, tratamendurik ez badago infekzio konkretu baterako edo arazoak badaude, tratamendu hori jartzerakoan, heriotza etor daiteke eta kopuru, katastrofistak izan nahi badugu, ez daukagu inolako arazorik mikroanismoekin gauza asko pentsa daitezke. Gaurko asmoa ez da jendea izutzea. Hala ere, zerrenda luze xamarra da, ez da? Ez dakit zerrenda horretan onjoak dauden. Ikusi duzu, serie bat The Last of Us. Nik neu bat dutik. Gizateria guztia jasotzen du, apokalipsia, hori gertatu daiteke? Ez litzateke lehenengo aukera inondik inora ere. Gizakiek ez ditugu infekzio gehiegirik izaten onjoak eragindakoak. Eta espezie kopurua ere nahiko txikia da. Permafrostaren desagerpenak ekar dezake urrengo pandemia? Baliteke. Permafrosta urte osoan izoztuta dagoen lur geruza da. Baina berotze globala dela eta ziztu bizian desizozten ari da. Aspaldi harrapatuta gelditu ziren mikroorganismoak askatuz, horietako batzuk patogenoak. 2016an abisu bat izan genuen, Siberian antrax agerraldi bat izan zen dozenaka laguni eta milaka elur oreini eragintziena. Beraz, permafrosta urtzeak patogeno ezezagunak askatuko lituzke. Batzuk, ustez duela milaka urte desagertu zirenak eta hurrengo pandemia eragin lezaketenak. Zein esango zenuke izan dela pandemiatik atera dugun lezioa? Zer ikasi dugu? Ustez, desastre bat izan zitekena, geldiarazi dezakegula. Arazoan ikuste dut daukagula da, bateren batzuk ez zuten sinisten momentu hartan zer geldiarazi zitekenik, geldiarazi eginda,
importantzia kendu egin diote eta agian etorkizunean hoiek kutsatu egingo dute gure konportamentua. Mm-hmm. Eta, bueno, ba, gian ez diogu teknikariek esaten dutenari kasu egiten behar bezala eta leunagoa izan beharko litzatekena latzagoa izan daiteke. Izan daiteke. Aurrera begira tira, prebentzioa, zaintza, ikerketa, zein izango litzateke biderik egokiena, zein da plana, zure plana adibidez? Bueno, nik uste dut egiten diren gauzak, kontrola errebizatu, hemen Gasteizen gaude, hegaztiak etortzen direnak ona salburuara, gripea dakarren, ez dakarren, gizakitan ere errebizatu egiten dira, konstanteki gauza betziak direnak, adi egon, besterik gabe. Tira, lehen oso pelikulero ibili gara, ez? Identifikazio saioak eta abar, eta pelikulatan askotan gertatzen da, ez da? Azkeneko momentuan, ez da, gidoiak horrelako txiribuelta bat egiten du eta salbatu egiten gara. Ez da, txertoarekin horrelako zerbait gertatu zen? A ber, txerto mota horrek bazeukan historia atzetik, 21 urteko historia bat, gertatzen dena ezen erabili errealitatean. Gauzak ondo irten dira, zorionez, ikusiko dugu urrengoan zorion hori ere badaukagu. Hori da, izan ere, ezakit behar bada norbait pentsalezake, ez? Urrengo pandemia etortzen denean beste txerto bat eta aurrera. Ezakit konfiantza gehiegi izatea ezorteren hori. Bueno, kontsidera dezakegu giza immunoeskasearen birusa ere pandemia bat dela, ze zabaldu eginda leku guztietatik, bale? Agian ez da transmititzen hain erreza, batez ere transmisio sexuala delako garrantzitsuena, ez bakarrik, baina bai hori, eta ezin dugu txartorik egin. Alegia, pelikula guztiak ez direla beti ondo bukatzen, ez da? Nik esperantza daukat ondo bukatuko direla, horrelako pelikulak ikustea gustatzen zaizkigu. Direne bai. Amorrua, Barizela, Baztanga, eta horrela 60 gaixotasuneko zerrenda osatu arte. Gaixotasun horietakoren baten sintomak dituen pazienteren bat iristen bada, osasun zentro batera horren berri eman behar dute. Zaintza epidemiologikoko unitatera deitu orduko, protokolo bat jarriko dute martxan gaixotasun hori zabaldu ez dadin. Informazio hori jasotzen dugu eta horren arabera saiatzen garena da lehenik eta behin ebaluatzen inguruan arrisku bat dagoen. Gaixotasun batzuetan zerrendatuta daude eta protokolizatuta daude eta beste batzuetan dira neurri batzuk hartzen direnak gaixo hori hartatu ahal izateko konfirmatzeko dagoen bitartean zein gaixotasun izan daitekeen. Zerrenda horretakoak ez ezik beste gaixotasun batzuk ere zaintzen dituzte. Eta osasun arloko profesionalek ohikoa ez den edozein kasu jakinarazi behar dute. Ezohikoak direnak, alegia, mediko batek zerbait ezohikoa ikusten baldin badu, zer da ezohikoa definituta daukagu. Esperotako baino kasu gehiago. Esperotako kasu gehiago ikusten baldin badituzte eta ez dakit zer dela eta kontatu egin behar dute. Forma berri bat. Gertatzen da, gaixotasun batzuk noizean behin, agatikan batzutan inkluso temperatura edo faktore ambientalak direla, eta euren manifestazioak pixkatxo bat aldatu egiten dira. Jakin nahi dugu noizean behin horien atzean gauzak gertatzen direlako. Eta bestalde, ez ezagunak diren fenomen horiek. Gaitza ez ezaguna dela edo ohikoa baino larriagoa dela, zaintza unitatera deitu behar dute horren berri emateko. Unitatera iristen diren kasuak monitorizatu egiten dira arriskua ebaluatzeko. Horretarako, kontuan hartzen dira bai gaixotasunaren larritasuna, bai kutsatzeko probabilitatea. Larritasun txikiko gaixotasun batek ere, egoera latza eragin dezake, transmisio handia badu. Kutsakortasuna da azkenean inpaktua gehien markatzen duena. Eta hori da COVID edo griperekin gertatzen zaiguna. Ez dira larriak. Baina gertatu daike momentu batean portzentaia handitza baiante berri bat dela eta edo beste populazio bati eragiten ari dielako zeinek ez zuen babesik ordura arte, ezta? Kasu horietan guretzako garrantzitsua eta jakin behar dugu. Kasiotasun jakin baten espero baino kasu gehiago gertatzen direnean epidemia bat dela esaten dugu. Eta ohituta gaude horiekin bizitzera. Batzuetan urtaroko bihurtzen baitira.
ala nola gripea edo bronkiolitisa. Planetaren zatirik handienean eragiten duenean, pandemia bihurtu den seinale. Pandemietan garrantzia daukana da bere edapena. Alegia, oso zabalduta egotea. Oso zabalduta baldin badago aldi berean, arriskua ez da hilkortasuna ehunekotan baizik eta populazio guztien eragin dezaken hilkortasuna eta ospitalizazio ehuneko, alegia saturazio kurba. Pandemia egoera bati aurre egiteko osasun sarean inplikatutako erakunde guztiak koordinatu behar dira, lurralde zaintzako unitateetatik hasi eta omeraino. Egoera horretara iritsita, erabakiak politikoak izan arren, jarraibideak zaintza epidemiologikoko unitateek gomendatzen dituzte. Horiek aztertzen eta ebaluatzen baitute arriskua, eta pandemiari aurre egiteko neurriak proposatzeko egokienak baitira. Susmagarriak zeintzuk diren esan dugu, zeintzuk izan daitezkeen gutxienez, baina noiz galdetuko banizu, noiz gerta daiteke urrengo pandemia. Preste egon behar dugu, biziko dugu, orain zuk eta biok. Ni magoa ez naiz. Ilusionista nahi baduzu, esango dizut, hemendik askora. Baina inork ez dakin noiz helduko den. Ez da arrastorik ere. Ez. Erregularki, horrelako gauza gertatuko dira, eta ikusita ba, bori, populazio bakar bat garela, elkar bizi garela azkenean, giza 8.000.000 pertsona, ba oso pentsatzekoa da zerbait gertatuko dela, noiz. Auskalo. Auskalo, bai, eta hain bat eta beranduago beto. Oso, no, ba, bueno, Joseba, eskerrik asko, placer bat izan da. Venga, berdin. Osasunaren munduko erakundea urrengo pandemiari aurre egiteko mundu mailako aliantza bat antolatu nahi handabil. Asmoa da, alde batetik, zaintza indartzea, virusen mutazio berriak zabaldu ez daitezen, edo gutxiago zabaltzeko behintzat. Eta bestetik, ikerketa areagotu nahi du. Helburua da, etorkizuneko isa gaixotasun horren kontrako txerto bat garatzeko gai izatea agertu eta 100 egun baino lehen. COVID-aren kontrakoarentzat 326 egun behar izan ziren. Ados jartzeko arazoa ordea, ikerketa emaitzen zabalkundea da. Alegia, txertoa garatzen denean, lortu duenak besteei noiz eta nola banatuko dien. Bai, hemen ere, interes partikularrek agintzen dute. Elkartasunezaren kontrako txertorik ez da, oraindik asmatu. Hortaz, hobe maskarak eskura izatea. Datorren asterarte, agur!